Orain ondoren, izena errobazan batzea gona da, Aimarren hemen ikusten dugu. Berrez batzena dago, Aimarrek egingo du 2 minutuko saio bat, 128 kiloko zilindroakin. Hau pena. Aigoa. Bat. Bi. Hiru. Laugarrena, bosgarrena, 6. Hola, venga, ez du bere kilo dauzkarik, gaina erresatzen zen. Baina, zeuren zuzua, kilo bizatzen dira berri izan dira. Gortzi, behatzi, minutu eta 12 segundu. Amaika, Amabi, Amairu, Amalau, Amaos, Morgendu, Lau, ya, Hiru, lau, bost, 6, oatzen minutu erdiak, 7, 12, behatzi, hamar, 40 segundu, minutu eta zeharatzea. Maika, Mavi, Amairu, Amalau, Amaos, Amasei, Amazazki, Emezortzi, Emeretzi, Hogei. Baina minutu lehorren esatzen dut. 21. Hau da! Hoy también, Charlie Matisca,